biblioteka, non aurkitu liburuan, hemen ikusten da nagoetan gehien esan bai, ikasleek sortu ditzakete, beraiek ere ditzakete argazkiak, eta interneten non aurkitu daitezken. Argazkia.org, artxiz, bat irekiko dugu. Webgunean azaltu zaizue gehienak dira jabetza irudiak ematen dituztenak. Uste denak dira. Batzuk donazio moduko bat eskatzen du, hori hola eskatzen duen da, bala esan du, ez dira zintzat oso galia izango baina, eta jakin badaudela. Hemen, azken argazkiak ikusten dira, segurazki erregistratzen beharko da etxea izateko, baina ez dela doako hartu. Creative Commons edo lizentzia dute, beraz. Bilatu eman ezkero, bilatu egiteke, eta